Honekin. Vale. Itxoin. Bai. Bale, esaten nuena, ongi etorri guztioi, gaur arratsaldean turismoak birpentsatzen, porque Donostia tiene un límite, jardunaldien bigarren eta azken saioa egingo dugu, horretarako, gonbidatu espezial batzuk ditugu, sekulako poza dena gainera beraiek aurkeztea, lehenik eta behin aurkene altzua Sorzabal daukagu, hiruren kurrikulumak ondo luzeak dira, nik laburpentxo bat egingo dut, gero zerbait gehitu nahi baldin badut edukiko dute aukera gehitzeko, nazioarteko turismoan doktoratua Estatu Batuetako Purdue Unibertsitatean, Deustuko Unibertsitatea eta aldi berean Nebrija Telefonika Unibertsitateko turismoko katedraren zuzendaria. Jarraian Xabi Minguez Alkaide, UPV-ko gizarte psikologia saieko irakaslea, eta egindako ikerketen artean besteak beste turismoa eta hiri eskubidea Donostiako biztanleriaren hautemetea ikerketa 2024ean egindakoa. Eta azkenik, nire alboan, Nekane Altzelai Juliondo, ekonomia eta enpresa zientzietan lizentziatua, Manteo Zubiri BHI-ko turismoko irakaslea, eta beste gauza askoren artean ere bai, okerrez baldin banago, Gipuzkoa turismo mailan ere parte hartzen du, ez? Bueno, atzoko saioan aritu ginen batez ere turismoaren balizko itzulera sozial eta ekonomikoari buruz, eta gaur landu nahiko genukena edo hasi nahiko genukena lantzen da Donostiaren eta bere auzoen karga turistikorako gaitasuna, bai? Nik uste atzo sindikatuekin eta aritzerakoan galderetako bat planteatzen geniena bazan ea turismoaren bitartez sortu ote ditzazkegun ibilbide luzeko edo iraunkorrak izango diren lanpostuak eta bizibideak nolabait jasangarritasunari buruz aritu ginen, jasangarritasuna bera aipatu gabe, eta horrekin hasi nahi nun, ez? Gaur egun jasangarritasuna modan dago, guztia da jasangarria, baita turismoa ere, nola ez, eta turismoaren mundu erakundeak honela definitzen du turismo jasangarria, bai? El turismo que tiene plenamente en cuenta las repercusiones actuales y futuras, económicas, sociales y ambientales para satisfacer las necesidades de los visitantes, de la industria, del entorno y de las comunidades anfitrionas. Turismo jasangarriari lotuta, aurkezten zaigun eta azken urteotan, modan jartzen ari den beste kontzeptuetako bat da hain zuzen, gaur landu nahi dugun hori, ez? Karga turistikoaren gaitasuna, hemendikan aurrera laburtzearren karga almena deituko dio dana. Turismo kudeaketan eta turismo plangintzetan gero eta gehiago aipatzen den kontzeptua da, baina aldi berean gutxien aplikatzen denetako bat, bai? Eta, berriro itzultzen naiz turismoaren mundu erakundeak zenolako definizioa ematen duen kasu honetan karga almenaren inguruan eta honela dio. El concepto de capacidad de carga trata de establecer en términos mensurables el número de visitantes y el grado de desarrollo que es susceptible de alcanzarse sin que se produzcan situaciones perjudiciales para los recursos. Es la capacidad que se puede alcanzar sin daño físico para el medio natural y para el medio artificial, sin daño social económico para la comunidad y para la cultura locales o sin perjudicar el justo equilibrio entre desarrollo y conservación. Bueno, hau esan da, eta lehenengo galdera potolo bat, baina berotzen hasteko hirurentzat berdina eta 3-4 minututan erantzutekoa litzateke, posible alda benetan turismo jasangarria edo posible alda turismo jasangarri bat, eta horri lotuta bai edo ez erantzuteko jarraian sakonduko dugulako, baina ea karga almenak lagun aldezaken horretan. Orduan aurkene, bakarrarekin. Eskerrik asko ere, konbidapen honegatik. Nik ere jarri nahiko nuke, ez dakit, espertolai izena edo esaten dutenean edo nik uste denak bizi dugula erabatea edo bestea turismoa, eta ni etorri naiz hona nire hausnarketak irakurtzen dudana irakasle bezala asko tokatzen zait irakurtzea, zuekin banatzea,
Entzuten da, bai? Baina baita ere gustatuko litzaidake hau gehiago, albada neurri batean, ez dakit nola planteatuta daukazuen, baina nire izan daiteke elkarrizketa moduko bat. Ia denen artean, pentsatzen dutenak badaukagula halako hitzaldi edo jardunaldiekin zerbait buruan dela gure hiriaren onura, gure hiria ez dugu maite erabatea eta denen artean zer eraiki daiteken etorkizunerako. Hortaz, eskerrik asko, ez dakit, ikusiko dugu ekarpena zenbatekoa da, nik notatxo batzu dituz, 4 minutu ditut eta jadanik pasa ditut 2. Nik beti esaten dut eta dut gogoan, jadanik Moskardo eta Amarfi irakasleak, Australiako irakasleak, turismon adituak, esan zutenean ez dago jasangarri izan daiteken turismorik. Ez da honek nola baiteko, zer pentsa eta filosofikoa izan daiteken galdera bat mahai gainean jartzen du, ezta? Eta argi dago turismoa jasangarri ez dela automatikoki existitzen. Turismo jasangarria eraiki egin behar da. Politikoki, sozialki, ekonomikoki, bideragarria egin behar da. Hori da agian nik esango nukeen lehenengo ideia. Ez da existitzen automatikoki. Eta duguna ziurren ez da jasangarri izango. Hortik hasita. Ondoren, agian partekatu nahiko nuke ideia da, zerorrek ere esan duzuna, ez? Sarritan jasangarritasuna erabiltzen da edonon eta izendapen hutsu batean bilakatu daiteke. Eta horrek ere bere arriskoa du, ze azkenean jasangarritasuna erabiltzen dugu elementu guztietan, dokumentu guztietan, plan guztietan, baina ez da jasangarritasuna helburu. Eta pixka bat sartzen gara greenwashing edo, hainbeste aipatzen den kontzeptu edo fenomeno honetan, eta jarduera bera aldatzeko asmorik gabe erabiltzen dugu. Eta hori ere kezkagarria da. Hori pixka bat bigarren ideia bezala. Ondoren pixka bat karga ahalmenaz. Manduzun definizio horretan, halakoa zen, subjektibitate maila handia dago eta berez zenbakirik jarri nahiko bagenu karga ahalmena hori edo kuantifikatu nahiko bagenu edo neurketa oso konplexua da. Eta hortaz ere faktore asko dago karga ahalmenaren inguruan egiten dutenak hain konplexua. Eta egia da hitz egiten da, baina gero praktikan jartzea benetan zaila da. Eta, adierazle batzuk edo faktore batzuk egiten dutena zaila, neurketa hau izan daitezke ia zer diozuen, nik hemen 4 jarri ditut, espazioaren tamaina eta erabilgarritasuna, ez da berdina auzoa, hiria, azpiegituren gaitasuna eta erabilera intensitatea, ze hor ere badago zer pentsa, gizartearen tolerantzia eta bizikalitatearen pertzepzioa, ontaz Txabik itzeingo igu, pentsatzen dut, eta baita ere denboran aldatzen diren baldintzak. Aipatzen genuen sartu aurretik, gaur 1000 turista hemen badaude edo bisitari, eta dena ongi joan daiteke, baina agian bihar baldintzak aldatu dira, gizarteko baldintzaren bat aldatu da, edo klima edo ingurune horretan zerbait aldatu da, eta gauzak ez dijoaz ondo, orduan, hori ere, eta minutuak ja pasa ditu dela, 2 kontzeptuak geroago hitz egin dezaket, baina karga ahalmen horren inguruan niretzat gutxi hitz egiten da eta oso garrantzitsua da lekuko izaera eta identitateaz. Eta hortan ere kontuan hartu behar dugu lekuko izaera espazio fisikoa dela, baina baita ere simbolikoa. Eta ez dakit karga ahalmenak norainon edo praktikan jartzen duten, neurtu nahi duten karga ahalmen horrek, espazio simboliko hori neurtzen duen, nolabait sartuko lirateke tokiko biztanleen espazio horretan duten sentimentuak, irudipenak, bizi moduak, eta identitatean noski
tokiko hortako hizkuntza, ohiturak, jarduerak, gizarte egiturak, harremanak, bueno, guzti hori ere gizartearen eta espazioaren parte dira, eta anima hori, karga ahalmena oso fisikora joaten da, zeren naturatik, biologiatik, ekologiatik, esango genuke transferitu den eredua da, eta askotan natura neurtzen dugunean, kate balioak eta neurtzen ditugu, baina arima hori, gizartearen arima hori, izaera hori ez dugu neurtzen. Orduan, bueno, hor txutziko dut. Lehenik eta behin, eskerrik asko komitatzeagatik, eta... bai. Markelei bidali zizkidanean galderak erantzuteko, lehenengo azan turismoa jasangarria izan daitekeen edo ez. Sistema energetikoa jasangarria izan daiteke? Seguro eske baietz, ez? Zer eskatzen du jasangarria izateko? Agian eraldaketa sakon bat eskatzen du sistema energetikoak. Zergatik jasangarria ez delako, ez? Kriston kaltea egiten, bai, kriston kaltea egiten diolako ingurumenari, gertuago. Abeslaria manintz bezala, bale. Ordun, hobeto, gure eredu ekonomikoa eskatzen duena da hazkunde ekonomiko jarraitua, ez? Etengabekoa. Jasangarria izan daiteke eredu turistikoa eskatzen duena hazkunde jarraitua? Bai? Ez dakit. Eta erabiltzen baldin badegu karga ahalmena kontzeptu moduan, disiplinanitzekoa da terminoa, ez? Eta gizarte psikologian esaten da, edo hartu ezakegu turismo masifikatuak ekartzen dituen ondorio negatiboak toleratzeko gaitasuna dela karga ahalmena. Eta gu jaso genituen datuen arabera, karga ahalmen hau guztiz gaindituta dago. Orduan, karga ahalmena gainditzen denean, overturism fenomenoa sortzen da. Sobreturismo, ez? Erderaz. Eta overturism, gizarte psikologian da turismoaren kontrako orientazio psikologikoa. Eta horrek zer esan nahi du, jendea gaizki ikusten duela turismoa, gaizki sentitzen duela turismoa, eta turismoaren kontrako jarrerak sortzen direla. Eta hau da overturism ikuspuntu psikosozial batetik. Orduan, ez dakit, baina jasangarritasuna izateko turismo eredua agian eskatzen du sistema elektrikoa edo sistema energetikoa edo sistema ekonomikoa eskatzen duena. Eta da dezazkundea. Ze gaindituta baldin badago, behintzat psikologikoki, termino psikosozialetan, ni ez naiz ekonomialaria, eta nik ez dekontrolatzen. Zenbateraino, zenbat hotel eta zenbat jende ekarri ditzakegun, ez? Baina, hautemateak eta emozioak eta jarrerak eta gero hitz egingo dugu identitateari buruz eta lekuarekiko atxikimenduari buruz, baina hori gaindituta dago. Eta gaindituta baldin badago, ez dakit, nik uste egoera eskatzen duela da desazkunde turistikoa sustatzea. Lehenengo galdera zenea jasangarria den turismoatanik, aurkenek esandakoarekin erabat ados nago, ez da, turismoa berez, beste
inolako eraginik gabe, ez da jasangarria. Hala ere nik bai sinesten dut, egun dugun turismoa baino jasangarriagoa den turismo beste eredu bat egon badagoela, ezta? Baina horrek eskatuko luke errotik dagoen politika erabat aldatzea. Egun nire iritziz dugun turismo politika eredua oso epe laburreko turismo politika bada, ez naiz orain hasiko hori zertan datzan aurreratzen ere ez, ondoren gorako utziko de txintxo, baina, epe laburreko hori erabat aldatu, eta bai iruditzen zait baita ere, gaur egun turismoak daukan beste, kaltetako badala, lekuaren gandik egiten duen merkantilizazioa, eta uste hori ere alde batetara utzi beharko lukela beste turismo politika alternatibo batek. Noski, kontutan hartu beharko luke baita ere, turismo hori garatzen den eremua mugatua dela, fizikoki mugatua denez, beraz turismoak ere mugak ditu, eta orduan hori onartzetik hasi behar du politika berri honek, eta noski bidezkoa den ekonomia bat sustatuz, eta beti ere lekukoak eta beraien identitatea eta beraien psikologia gaitasun guzti horiek onartuz. Karga ahalmenak zertan lagun dezaken, nire iritzik karga ahalmenaren ikerketa batek bai ahalbideratzen du zein puntutan gauden diagnostiko bat osatu ahal izateko, eta hortik abiatuta behar diren neurri zuzentzaile guztiak indarrean jartzeko baldin eta posible badira, edo berri batzuk asmatu beharko badira ere. Bueno, iaia izlari guztiek eta aurkenek batez ere aurreratu ditu, justu aurrengo galderan egin behar nizkionak, 2024ko abuztuan berri egunkariak argitaratu zuen aurkene eta bizilagunekin plataformako Asier Basurtoren arteko elkarrizketa solasaldi interesgarri bat, turismoari buruz aritu ziren gora eta bera, eta besteak beste turismoaren neurriaz galdetzen zioten eta neurgailu ez. Aurreratu ditu aurkenek hainbat kontu, baina aipatzen zituen eta asko gustatu zitzan kontzeptua maiz erabiltzen diren tradiziozko neurgailuak edo neurgailu hotzak aipatzen zenien, ez? Zenbat sarrera, zenbat gaualdi, ze gastu, eta ia da azkenengo urte luzeetan elementu horien gainean aztertu eta landu dela turismoa, ez? Baina aipatzen zenuen aurkene bestelako neurgailu batzuk ere badaudela, ingurumenari, gizarteari, kulturari erreparatzen diotenak, baina aipatzen zenuen karga ahalmena etzen nuela uste horietako bat izan zitekenik, ez? Orduan, galdera litzateke zergaitik, zer dela eta zer da karga ahalmena zuretzat, eta batez ere hori, ez? Ze bestelako neurgailu egon daitezken, aipagai daukagun jarduera hau neurtu ahal izateko. Eta hortxe berriro. Ez dauka karga ahalmenarik. Ea pixka laburrago izango naiz, eta horrela gehiago zabaltzen den. Egia da, lehen aipatu dut, karga ahalmena oso kontzeptu konplexua da. Eta barneratu ditzazke, hori da, guk nola planteatzen dugun, zer neurtu nahi dugun, ez? Karga ahalmen horretan, neurtu ditzazkegu karga ahalmen fisikoa, ez? Gure errepideen karga ahalmena, errepideetan zenbat kotxe sartzen diran, edo gure kaleetan zenbat bisitari ibiltzen diran, jartzen dugu hor markadorea, eta egiten dugu, momentu konkretu batzutan oso beharrezko izan daiteke, adibidez, plaza berrian, Konstituzio plazan, Donosti egunean, neurtzen dugu, eta oso beharrezkoa da. Baina, erabatea fisikoa neurtzen dugu, kasu horretan, ez? Baina, beste dimentsio horiek lehen aipatu bezala, barneratzen ditugunean, edo barneratu nahi ditugunean, iruditzen zaigunean, edozein, egingo dut beste aipamen txiki bat, dala pixka Txabik ere hori esan dulako, ez?
turismoa badator eredu ekonomiko konkretu batetik. Gaur egun munduan zabaltzen edo zabalduta dagoen modelu kapitalistatik. Hori horrela da. Orduan, preokupatu gera asko ekoizpena, produktibidadea neurtzen. Eta horiek dira, produktibidade hori neurtzen duten aldagaiak dira hotzak. Zenbat, ze kontatzen du ekonomiara, zenbat eransten diogu ekonomiara. Garrantzitsua dela baitere, baina badakigu beste ekonomiaren jarduera batzuk bezala, beste zenbaitzuk bezala, turismoak baduela bestelako inpaktu batzuk. Eta turismoa bereziki gizartea implikatzen dulako, espazioaren konsumoa dalako, eta lehen aipatu dugun bezala, espazio horretan, espazio simbolikoa dago, lekuko izaera dago, identidadea dago, pertsonak daude, ohiturak daude, mila gauza. Eta gainera, gizarte hori espazio horretan gertatzen ari diran gauza guztiak eraldatzen ari dira. Eta gaur egun arte ez dugu pentsatu turismoak ere eragiten duela eraldaketa horretan. Ona edo ez, ezta? Orduan, zergatik ez dut nik hainbeste erabiltzen, esan behar dut, nire karreran ikasi nuen leheneko zeaetako bat izan zela, nik turismo doktora utz egin nuenean, parke naturalen kudeaketaren esparruan eta naturaren kudeaketaren, natur baliabidearen kudeaketaren esparruan egin nuen. Eta hori asko aztertzen da, baina karo, ez da berdina parke natural baten karga ahalmena, bideak, edo eta hiri baten, gizarte baten karga ahalmena neurtzea. Eta niretzako hau oso elementu delikatua da ze, zenbaki batera etorriko bagina, zenbaki hori erabili daiteke gauza bat edo bestea justifikatzeko. Erabili dezakegu masifikazioa justifikatzeko, erabili dezakegu beste elementu bat. Ze zenbakia oso, esan nahi dut, azkenean ez dago estandarrik. Karga ahalmenak ez du estandarrik, ez dago estandar bat. Orduan izan behar du konsensu bat. Bateratu behar dugu guretzako noiz pasadan ez dan pasa mug hori, atalaz hori. Orduan, iruditzen zaidala konplexua eta pixka bat, esaten dudan bezala, arriskutxua ez dut esan nahi, baina bai sensiblea. Hortxe zuretzat. Nekaneri egingo diot urrengo galdera eta aipatutako elkarrizketa bat, por cierto, lortu dut nik eskura, así que moldatu zaitezte. Aipatu, poliki, aipatu elkarrizketa horretan, aipatzen zen Richard Butlerrek 1980ko hamarkadan, bai, helmuga turistikoen bizitza zikloaren edo horrela deitu zion teoria bat. Horren arabera edo teoria horren arabera, helmuga turistiko baten bizi zikloak 6 fase ditu, esplorazioa, implikazioa, garapena, kontsolidazioa, geldialdia eta gainbehera. Nekaneri nahi nion galdetu ea zer deritzozun ziklo edo teoria horren inguruan zein fasetan dagoen Donostia uste duzun, eta Donostian turismoaren neurria gainditu dela esanote dai. Esaten, galderatzen hori, Butlerren teoria hori aintzat hartuta, aber zer deritzozun teoria horren inguruan Donostia zein fasetan aurkitzen den edo, eta, ea esan ote daiteken Donostian turismoaren neurria gainditu ote den, eta zerikusirik izan ote dezaken karga ahalmena guzti honetan, ez? Ez dakit, nekan ez nahi zenuen erabili? Ikusten da bestela, ez da, grafika honetan irudikatu nahi
izan dut, edo irudikatzen da zer den hitz egiten ari geran hau, ezta, bueno, zuek pentsa, enpresa batek ekoizten duenean produktu bat, produktu berria baldin bada, produktori merkaturatu egiten da, orduan hasiera batean galerak daude enpresa horretan, hasten dira erosle berriak hurbiltzen enpresa horretara eta produktori erosten hasten dira, modan jar daiteke, eta gero ondoren beste enpresa batek antzeko zerbait asmatzen du, eta orduan, bueno, lehia dago, eta agian zure produktua zaharkitua gelditzen da, eta gainbehera dator, eta orduan merkatutik erretiratu beharra dezu, edo bestela berrasmatu edo modernizatu zure produktua. Bueno, esan daiteke antzeko zerbait ere gerta daitekeela helmuga turistikoetan. Helmuga turistikoei ere bizitza ziklo bat egotzi dakiokegu. Eta, bueno, horrela irudikatu daiteke, eta orduan galdera da Donosti non dagoen. Bueno, horretarako indize batzuk hartu ditut, indize hotzak, leheno aurkenek esan dituen bezala, nolabait irudikatzeko Donosti nun egon daitekeen, ezta? Eta, bueno, neurrietako bada, nik abiatu naiz, bueno, gutxi gora bera, pentsatuz, egonkortze eta konsolidazio garapen tarte horretan kokatzen dut gutxi gora bera, eta horretarako indize batzuk ikusi ditut, hor egon daitekeen edo ez egiaztatu edo gezurtatzeko. Bueno, bat da, egungo ezaugarri... Egungo turisten ezaugarriak ohikoekiko desberdinak ala berdinak dira. Egia da, Donostian gertatzen ari dena da, garai batean ez bezala, geroz eta txangozale eskursionistak gehiago dagoela, ezta? 2015-tik honea, 40% hazkundea izan du txangozaleen presentziak Donostiko kaleetan. Eta honek, talde handiak dira, eta eragozpenak ere sortzen ditu neurri handi batean. Urtarokotasuna da beste indize horietako bat. Eta hainbeste aldiz hitz egin bada ere, eta erakundeetatik saiatu badira ere urterokotasun hori kentzen eta urtean zehar banatzen turismoa, datuek erakusten digute, urterokotasuna uztaila, abuztua eta irailean areagotu egin dela azkeneko urte hauetan. Masifikazioa gertatzen da? Bai. Masifikazioa gertatzen da. Eta gainera, esan beharra dago baita ere, geroz eta handiagoa dela. Ze Gipuzkoara datorren turismoaren 41% garai batean Donostian gelditzen baldin bazan, eta beste 49% Gipuzkoan zehar banatzen bazen, gaur egun 60% gelditzen da Donostian. Horrek esan nahi du, ahaleginak egin badira ere, Gipuzkoako lurraldera zabaltzeko turismoa ez da lortu, justu kontrako efektua lortzen ari da egun dagoen politikak. Egonaldiak luzatu edo laburtu egin dira. Estatuko turisten egonaldiak luzatzen ari dira, baina atzerritarren egonaldiak zertxobait murrizten hasi dira dagoeneko, hori ere esanguratsua da. Ekonomiari dagokionez, motorra bihurtzen ari da turismoa. Ez nuke esango Donostiko ekonomiaren motorra turismoa denik, baina bai esan behar da gaur egun da 14% garrantzia duela Donostiako barne produktu gordinean, eta 15.000 langileek sektore honetan egiten dula lan, eta beraz ez da txantxetako sektore bat. Berez, bere garrantzia hartu duen sektore bada. Identitatea galtzen ari da Donostian?
egia da, zerbitzu turistiko batzuk turistei bideratuta hasi baziren ere, gaur egun erabat globalizatu diren zerbait da, eta lekukoei ere eskaintzen zaien zerbait da. Eta gastronomia esaten baldin badet, denok gastronomian gertatzen ari dena egoera honekin lotu dezakegu. Gaur egun edozein tabernatan sartu eta platera ematen dizue. Bertakoen jarrera, donostiarren jarrera, zein da? Dagoeneko 65% uste dugu turismoak zapaia ikutu duela Donostian, ez da? Eta epe motzerako politikak hartzen dira, edo epe luzerako politikak hartzen dira, eta, egia da, hemen epe laburreko politikak improvisatzen aritzen gehala, momentu uneroko politikak improvisatzen, ez da? Orain talde handiak eragozpenak sortzen dituzte alde zarrean, eta orduan gidari esango diogu 25ekin ibiltzeko, edo mikroak kenduko diogu, uneko politikak improvisatzen dira. Beraz, indize hauek horrela ikusita, egiaztatu dezakegu, edo esan dezakegu, egonkortze puntu horretan egon daitekeela, edo gutxienez, heldutasun puntu batean dagoela Donostia helmuga turistiko bezala. Eta, horrekin uste dut erantzuten ditudala. Eta Xabiri berriz, 2024an otsailean aurkeztu zenuten, lehen aipatu dudan turismoa eta hiri eskubidea Donostiako biztanleriaren hautematea ikerketa, hain zuzen ere areto honetan bertan, izenburuak adierazten duen bezala Donostiarrak turismoaz duten pertzepzio eta iritzia aztertu zenuten, baina baita jarrerak ere bai, ez? Eta justo lehen aipatzen ari ginen, eta nik ere esan dut hasieran, urte luzeetan turismoa oso aldagai konkretuekin aztertzen edo ikusten aritu ostan, azkenengo urteetan, bai atera dira bestelako ikerketa batzuk, tartean zuenak. Ikerketaren esparrua definitzean edo, bertan aipatzen zenuten, eta hor sarreran zuk esan duzu, oberturismoa edo karga almena, ez? Eta, errepikatuko nizuke berriro galdera hortan sakontzeko, eta zer lotura duen karga almenak zuen ikerketarekin, ez? Eta nola ulertu edo erabili duzuen kontzeptua bera ikerketa egiterakoan. Alde batetik, gu aztertu genuena zan zenbateraino oberturism psikologikoa zegoen Donostian. Karga almena gaindituta zegoen edo ez, ikuspuntu psikosozial batetik. Orduan, esan dezakegu oberturism psikosoziala dagola. Gizarte psikologian ez dago mugatuta edo ez daukagu mugarik edo zenbakirik, eunekorik esateko getituta dagoen edo ez karga almena. Baina gu jaso genituen datuak oro har, esaten dute, Euneko larogeiak 600 eta 9 lagun parte hartu zuten. Donostiarrak guztiak. Edo Donostian, Donostiko biztanleak. Euneko larogeiak esaten du turisten kopurua gehiezkoa dela. Euneko 75ak esaten du turismoak ez duela hazi behar. Eta udalak ez duela hazkundea bilagatu behar. Euneko 85ak kezkatuta, edo oso kezkatuta dago turismoarekin. Euneko 80 turismoak sortzen dituen arazoak oso garrantzitsuak direla. Euneko 80ak turismoak gainditzen dituela prezioak merkataritzan eta ostalaritzan. Euneko 80ak esaten du etxe bizitzaren arazoak eta alokairuaren eskaintza gutxi eta prezio altuagoak direla. Ez super exagerado. Euneko 82ak esaten du bertakoen desplazamendua dagola.
bai? Eta hori ja sartuko gea honetan begiratzeko zer gertatzen da identitatearekin, tokiko edo lekuarekiko atxikimenduarekin, eta bar. Baina hori funtsezkoa da. Eta ez da bakarrik desplazamendu fisikoa, baizik eta desplazamendu simbolikoa. Nik gelditzen naiz hemen, baina sortzen ditugun sinesmenak eta hautemateak eta sinesmen hautemate kolektiboak aldatzen dira. Orduan desplazamendu simbolikoa dago. Vale? Gero, 76 esaten du bizi kalitatea ez dela hobetzen, eta gero pixka bat kudeaketa turistikoari buruz hitz egiten, 85% esaten du partaidetza handitu behar dela, erabakitzeko zer nolako turismo eredua nahi dugun Donostian. Gero, 80% esaten du politika publikoetan lehenesten dela turismoa bertakoen gainetik, vale? Eta gero, 70%ak dauka mesfidantza instituzionala, ez dauka konfiantzarik instituzioenganako turismoa kudeatzeko. Eta gero, emozioen aldetik, gure portaeraren aldagai nagusia, vale? Esateko zer egiten dugun eta zer ez, dira emozioak, dira sentitzen duguna, ez pentsatzen duguna. Vale? Orduan, bakarrik 12%ak itxaropena dauka. 12%. Bakarrik 9% alaitasuna, edo erakusten du alaitasuna turismoarekiko. Bakarrik 11%ak ilusioa. Eta aldiz, 57% haserrea, 50% mehatxua, 56% frustrazioa, 60% estres turistikoa, estresatuta dago, nabarmen edo asko, vale? Eta gero gu aztertu nahi genuen azan batez ere populazioaren jarrera. Vale? Jarrera ez da portaera. Portaera da ikusi ezakeguna, vale? Eta jarrera da aspektu sozial baten aurrean daukagun orientazioa. Vale? Ni beti, klasean beti jartzen dut adibide berdina. Ez? Ni oso rasista baldin banaiz, eta juten baldin banaiz, beste rasista batzuekin, eta topatzen baldin badegu, beltz bat, gure jarrera negatiboa da, eta izango dugu, seguraski, portaera oldarkor bat. Bai? Juten baldin banaiz ni bakarrik, eta topatzen baldin baditut, 50 beltz, jarrera berdina izango da. Baina portaera ez. Bai? Vale? Osea, protestarako edo turismo eredua onartzeko jarrera, gero mekanikoki ez du bilakatzen. Eta jendea, claro, gauza da, 62% protestarako jarrera dauka. Eta onartzeko, turismo eredua onartzeko jarrera bakarrik 13%. Oso gutxi da. Baina gero, gu batez ere aztertzen duguna da herri mugimenduen funtzionamendua, ez? Eta zergatik jendea protestatzen duen, eta nola mugitzen eta zer nolako aldagai psikologikoak aintzat hartu behar ditugun begiratzeko jendea zergatik protestatzen duen edo ez. Orduan, gero jarratuko dugu pixkat, ez? Baina gauza da, azken urte hauetan, literatura zientifikoan ikusi dugu, eta oso nabarmena da, Milano esaten du, Bartzelonako tipo bat, esaten du, pasagarela de la protesta turística a la turistificación de la protesta. Bai? Lehen, etxebizitza sindikatuek ez zuten hitz egiten turismoari buruz, baina orain bai. Vale?
ondare kulturala babestu nahi duten herri mugimenduek lehen ez zuten hitz egiten turismoari buruz, orain bai. Vale? Orduan zer gertatzen ari da, baina hori gertatzen ari da, bai hemen, bai Madrilen, bai Bartzelonan, bai Dubrovniken, bai berdin du. Vale? Orduan, aspektu hauek nahiko adostatu, adosmen nahiko potentea da, bai gizarte psikologian, batez ere, jendea protestatzen denean oberturisma dagoela. Eta hori bukatzeko pixkat honekin, ze gu azkenean ikusi, jaso genituen datuekin, esan dezakegu, bai, karga ahalmena, behintzat aspektu psikosozialetan, bai, guztiz handituta dagoela. Bai, hementxe. Erantzi nahiko nuke hausnarketa bat, eta apenas uste nuen erekin paper bat nuela eta ez dut. Asierren kapituloa ekarri da, gaigea hor lanean, eta nire kapituloa ekarri beharkoan Asierren ekarri da, eta ez ditut datuak okerreman nahi. Baina ereduaz hitz egiten, egin dugun ikerketa batean begiratu diogu, batez ere alojamentuak eta distribuzioan, hau da, banaketan, bidai agentziak eta bestelako enpresaren eraldaketan nolako izan den. Ez bakarrik alojamentu gehiago dagoen edo gutxiago hazkuntzari 1980etik onera, baizik eta sede fiskala hemen duten establezimentuak eta ez dutenen arteko eraldaketari. Eta horrek asko dio ereduaren inguruan. Eta ez daukat orain datu zehatzat ez dut datu okerrik eman nahi, baina bai konturatu gara eta pasako izkizu datuak, zabaldu nahi badituzu, baina 2014tik aurrera badagolako aldaketa oso nabarmen bat, esango nuke, edo eta kontzentrazio handiago batera edo kanpoko enpresen presentzia handiago batera daukagu askoz ere establezimentu gehiago, baina sede fiskal gutxiago. Eta hori eta sede sozial gutxiagorekin. Orduan hor badago fenomeno importante bat ere bizitza zikloari lotzen zaiona eta kontuan hartu behar duguna. Gu ez gaude gure lurraldea kudeatzen edo ez daukagu jabetza hori. Gure jabetza galtzen ari da. Enpresarialki, ekonomikoki. Eta hori importantea da. Eta baita ere, iruditzen zait beste datu importante badala, begiratzen diogunean bestelako establezimentu hori, hau da, banaketan, distribuzioan, bidai agentziak eta bar, hortan ere asko galdu da. Izatez, galdu ditugu gehienak. Eroski bere momentuan ere, enpresa handi bazan 2000 urtera joko dut, eta gaur egun ez da bertako enpresa bat. Eroski Viajes. Eroski Viajes. Orduan, ikusten dugu badagola beste sede sozial eta fiskal hori ez duten bestelako enpresen posizionamentu bat gure hirian batez ere, ze hiria kontzentratzen du eskaintzaren portzentaia handiena, aipatu du baita ere Nekanek, kontzentratzen du eskaera, baina baita ere eskaintza. Eskaintza da eskandalo bako artean, dagoen kontzentrazioa Gipuzkoan, Donostia eta bere inguruko eskaintzan. Orduan iruditzen zait horrek ere eramaten gaitula hausnarketa erantzi batera. Bai. Barkatu. Baina, hori erantzi nahi nun, ez dut datua hemen, baina datuak baditut. Guantxe emango izutitza, Nekane? Bai, eta hitz egiten hasiala, uste deno konturatu berala, azkenan turismoa kontzeptu oso poliedrikoa dela, da ekonomia, baina da filosofia, da hirigintza, da merkataritza, baina da ixia, da kultura, da, hemen ditugun hiru gonbidatuak ere bai, hirurek lan egiten dute hezkuntzaren eremuan, modu batetara edo bestera turismoa lantzen dute edo landu dute,
Baina hala eta guztiz bakoitzak bere aldetik, edo bere arretagune bereziak edo jarri izan dizkio, ez? Ja ikusi da, norbera jarri zela bakoitza bere gaietara, orduan, orain bai, badituzuela 10 bat, 15 bat minutu bakoitzak, zuen turismoari lotutako gogo eta zehatzago hori edo egiteko. Orduan, hasiko gara hemendikan, Nekane eta... Bueno, urrengo argazkia, bi argazki bakarren euskene, baino ez daipa. Hola, irudikatzeko eta nola euskera zain nahi zen eta pixkat, hola, erderaz laburpentxo bat ekarri dut. Bai. Bai, jazta. Bueno, nik glosario txiki bat egingo nuke nire parte hartzearekin hasi aurretik. Eta lehenengo ingo nukena da, zer da turismoa, eta turismoa berez da leku aldatze bat, gutxienez gau bateko iraupena duena eta gehienez urtebeteko iraupena duena. Leku aldatze horren arrazoia edozein izan daiteke, lan kontratu bat ezik. Lan kontratu bat baldin bada leku aldatze horren arrazoia, hori ja ez da turismoa. Beraz, UPV-ko kimika fakultateko laborategira ikertzea datorren ikerlaria turista da, Erasmus ikasleak turistak dira, zainketa berezi bat jasotzera Osakidetzako ospital batera datorren gaixoa turista da. Beraz, turista oso kontzeptu zabala da teorikoki hitz egiten badegu. Orduan, ñabardura importante bada gu hemen hitz egiten ari geran turismoa dela aisialdiko turismoa. Eta horrek da, hemen aipatzen egian eragozpen guzti hauek sortzen duen turismoa. Iruditzen zait, kirol turismoaz hitz egiten baldin badegu, ez dakit, Abiron Baionek hemen finala jolasten dunean eta bere jarraitzaileak etortzen direnean, zarata ateratzen digute, baina, onartzen ditugu hirian, ezta? Edo, eta ez digu berak aipatu ditun eragozpen psikologiko guzti horiek sortzen, edo Behobia, edo ez dakit, edo Realak Championseko finala jolastu behar duenean, edo ez dakit, maratoiako korrikalariak beraien familiekin datozen astebukara horietan turistak dira, kirolari guzti horiek eta gustora hartzen ditugu. Beraz, aisialderekin lotuta dagoen turismoaz ari gera. Beste glosarioan aipatu nahi nuen bigarren kontzeptua da helmuga turistikoa. Eta helmuga turistiko batek izan behar ditu erakargarriak diren baliabide turistikoak, orokorrean baliabide kulturalak izaten dira, eta baita ere baliabide naturalak, azpiegiturak izan behar ditu, noski, helmuga horrek, bertan egingo diran ekintza guzti horiek ahalbideratzeko, eta azpiegitura eta baliabide turistiko, kultural, natural hauekin, produktu turistikoak diseinatzen dira, eta horiek saltzen dira, eta horietaz disfrutatzen dute aisialdian etortzen diran turista horiek, ezta? Plangintza bat. Plangintza turistiko bat zer da? Baliabide, azpiegitura eta produktu turistiko horiek kudeatzea. Nola kudeatu hori antolatzea. Hori izango litzeke plangintza edo politika turistiko bat. Eta jasangarria den politika bat izango litzeke, ingurumena, errentagarritasun ekonomikoa eta gizarte integrazioa edo bizitza edo guzti hori oreka batean kudeatzea lortzen duen politika. Orduan, glosario honekin abiatuta eta nik nire aurreko parte hartzean onartuta
Donostia helmuga turistiko bezala heldutasun puntu batean dagoela, egonkortze puntu batean dagoela, orduan etorkizuna zein da edo zer, ez? Eta hemen jarri dizuet parrafo bat. Eta parrafo horrek dio, orain arte epe laburrera egin den politika hori utzi behar dela, zenbat eta turista gehiago erakarri hobe politika hori alde batetara utzi behar dela, eta jasangarria den beste politika bati heldu behar zaiola, eta ezinbestez lehen etxi behar dula bertakoen bizi kalitatea. Hori dela lehen etxi behar dena, eta horrekin batera kalitatezko turismoa. Eta hau ez nik esaten, hau jaso dut Donostiako turismo planetik, parrafo hau. Eta, abia puntu bezala, ez zait gutxi iruditzen, esan nahi dut, azkenean, hemen badirudi betikoak ibili gerala, beti kontran, eta, gutxienez, onartzen dute, orain arte, beraien estrategia izan dela, zenbat eta turista gehiago hobe. Eta hori onartzea, nire zait asko dela, Eta orduan, honek eskatzen duela erabateko politika aldaketa bat. Beraz, iruditzen zait, adostasun batetara lortzeko abia puntu bat egon daitekela, eta ni horrek nolabait positiboan hartu behar den gai badela iruditzen zait. Gero beste gauza bada, ñabarduretan sartzen ganean eta honen atzean zer dagoen eta ze eduki daukan plan horrek, ez da? Baina, abia puntua, ez zait gutxi iruditu, guzti hau onartu badute behintzat. Esan bezala, eduki aldetik, ilunak ditu Donostiko planak. Eta ni batez ere, Donostiarrak nola gauden hemen, batez ere hortan zentratu naiz. Eta nik lehenengo kritika egingo nioke ikuspuntu ekonomiko batetik, ezta? Eta pixka bat, hoxe neuken jasota, berak aurreratu duen hori, ezta? Ikuspuntu ekonomiko batetik, iruditzen zait, geroz eta garrantzia handiagoa hartzen ari den sektore bat baldin bada ere, etzaiola dagokion arreta hori onartzen turismo sektoreari. Eta zentzu horretan, adierazle bat hori da, ezta? Hemen ditugun enpresa gehienak, geroz eta kanpoko enpresa gehiago ditugula, hori egoitza fiskala Euskal Herritik kanpo dituzten enpresak ditugula, geroz eta gehiago. Nik bereziki gidekin egiten du lan, hemen dagoen gidatako bat, eta hori da, hemen aipatu nahi nuen gaietako bat. Donostiak beste improvisatzeko politika honetan, iriki du gideen errolda bat. Eta, udaran argitaratu zuen, dagoeneko 208 gida daudela erroldatuta Donostin. Baina zenbat dira hemengoak? Hori da galdera, oso gutxi dira bertakoak. Eta zergaitik, Euskal Herrian Euskal Herrian Euskal Autonomia Erkidegoa edonork erakutsi dezakelako. Eta autobusetik jaisten den gidak ere Donosti erakutsi dezake. Eta hori ezinezkoa da. Erkidego bakarra da, Espainiar estatuan gideen egoera arautirik ez daukan erkidego bakarra gera. Eta honek zer dakar? Donostian ditugun talde erraldoi guztio hoiekin doan gidaria, dela auskalo nondik datorren, eta auskalo zer ari den erakusten eta nola. Eta hori arazoa da. Horren aurrean egia da, Donostiko udaletxeak ezer gutxi egin dezakela. Egin du errolda, mugatu du 25 talde handi horiek, egin du olako aholku zerrenda bat egiten die gida hauei,
eta ordutegi bat jarri die, goizeko 8:00-etatik 11:00 arte. Gaueko 11:00 arte, esanez, gainea aholkatuz, kontuz, jende asko baldin badago, aber nun gelditzen zaten. Ados. Baina ze sektoretan hartzen dira horrelako neurriak, ez? Nun dago hemen tiket bai, nola ordaintzen dira friturra, gero, plana berak ere onartzen du, ez? Ez dakizema fritur gehiago dauden, eta fritur horiek orokorrean ordaintzen dira eskudirutan eta unean. Horrek ez dauka inolako kontrolik. Orduan, hori ze sektoretan onartzen da? Nun dago turista gida hauen tiket bai? Batzuk bai. Esan nahi dut, orduan, guzti hau, beste sektore batean ez da gertatzen, orduan, serio hartu behar dugun sektore bat izan behar bada, izan gaitezen serioak eta arautu dezagun bertan lan egiten dutenen lan baldintzak ere. Atzo sindikatuek honetaz hitz egingo zuten, eta ni ez naiz beraien eremuan sartuko, ez da gutxiagorik ere, baina bai iruditzen zait, giden kasuan adibide nabarmena da, hau arautu beharra dagoela, ezta? Eta beste edonork bezala, aitortu behar ditun irabaziak, ze ekonomia batean hortan oinarritu behar da, ezta? Denok izan behar geha, azken finean, turismoak ekartzen duen diru sarrera horien onuradun. Edo adibidez, ezta? Eta hau, nahi atentzio handia deitzen dizen, Donostia informazio bulegoko webgunean dago iragarkia, txokoetan, soziedadetan, tur gastronomiko hauen baitan, afariak edo bazkariak, ezta? Nola leike, irabazi asmorik gabeko erakunde batean, irabazi asmoa duen ekintza bat burutzea bertan, ez da hor, eta hori erakunde publiko baten web horrian iragartzea. Hori beste sektore batean ez da gertatzen, hori turismoan gertatzen da, ez da? Orduan horrelako konotazioak ditu eta horrek ikusten du nola azkenean epe laburreko politikak egiten diren, improvisazioan bizi garen eta honek modu iraunkor batean ezin duen iraun. Sektore bat, turismo industria deitzen diote, industria baldin bada, baldintza hauetan ezin du industria batek bere horretan iraun. Nik aipatu nahiko nuke, minutxu bat gelditzen zait, nik aipatu nahiko nuke honekin lotuta edozein sektoretan ezin bestez aipatzen da sektore horretan aritzen dianak ere izan behar direla, gaitasuna dutenak eta kompetenteak eta aldiz sektore honetan dagoen intrusismoa izugarria da. Hain da izugarria, ikasketak ere ez diala behar. Orduan, zertarako ikasiko dut nik turismo ikasketak zertarako egingo ditut. Eta zentzu horretan, deustok dagoeneko turismoko gradua kendu du, eta gu gabiltza ezin matrikula osatu Zubiri-Manteon, ditugu Lanbide Heziketako bidaia agentziak, gidariak eta alojamenduetako tituluak eta osatu ezinik gabiltza. Eta berdin daude, kenduta Basque Culinary Center, hori beste kapitulo bada, baina ez da sukaldaritza edo ostalaritza eskolak, gaina esan behar da, hortan ere ez da ikastetxe publiko gehiegirik. Badago horrelako haustura bat baita ere formakuntza eta sektorearen artean, ez da, horrelako inkoherentzi handi bat ere badago. Orduan, guzti honek erakusten du, industria deitzen dioten sektore hau benetan ez dutela gero industria bezala tratatzen edo ez dutela beharrainan mimo guzti horrekin lantzen. Bai, lasai. Bueno. Baina pasaura. Pixka nire gidoiatik ateako naiz.
entzunaz ere bai, eta, ia ekarpenik egiteko. Nik bi lan lerro ditut ikerketan, bata turismo adimentsua deitzen zaiona, edo Smart Tourism. Eta urtetan egon naiz, aritu naiz, metodologi ezberdinak erabiliz, pixka bat, kudeaketari begira, lekuko baten kudeaketari begira, nola txerta dakioken adimentsua diren elementuak, edo ez, egia esan oinarria teknologikoa da. Eta gero badut, eta gero etorriko naiz, beste lan lerro bat zerrikusia duela deskarbonizazioarekin. Gu turismoaren ereduaren deskarbonizazioan lan egiten dugu. Eta honek ere harreman handia du, ze turismo eredua nahi dugun, edo noruntz jo dezakegun. Eta honi helduz eta baita ere aipatzen ari zana nekane pixkat, hasiko naiz puntu batetik. Dala ezagutza. Momentu honetan, gure I+D edo deitzen zaion gure zientzia eta berrikuntza politiketan, turismoa ez dago. Horrek esan nahi du, ez dugula aintzakotzat hartzen ezagutza sektore baten, fenomeno baten kudeaketarako. Eta hori oso importantea da. Ze ezagutzak agian, eta guk lan egiten dugunak unibertsitatean eta zientzian, agian taktikoan, egunerokotasun horretan, ez gera hainbeste sartzen. Baina oso garrantzitsua da estrategikoa. Ze lehen aipatu da bizitza zikloa. 80. hamarkadan, nondik norakoak ikusita, eta gero gehiago 2000an, aurre ikus genezaken, ereduak hortzeudelako, teoria hortzegolako, noruntz jotzen zuen hiriak. Orduan, zientzian lan egitea ezagutzan, ez nago esaten konsultorian, hau da, ezagutza baten, eredu baten aplikazio konkretu batian. Hori ere importantea da, ze kate balioa izan behar du zabala, denentzat dago tokia. Ezagutza importantea da. Ez daukagu babes politika, zientzia eta berrikuntzako politiketan sektore honek ez du babesa Euskal Herrian, erkidegoan. Ez du babesik. Hori ez da hola gertatzen, Espainiako ministeritzan adibidez. Hor ministeriok baditu bere programak. Hori oso deigarria da gure kasuan. Hori lehenik. Eta gero etorrita, zergatik lan egiten deten, eta nola ikusten dudan etorkizuna, zergatik iruditzen zait, pixkat estrategikoki ere pentsatu beharra daukagula. Zeren, turismoa dimentsuan lan egiten dugunok, ez da bakarrik eredu berri batzuk, Donostiak badauka, DTI edo Destino Turistiko Inteligente programaren barruan dago, kudeaketa eredu berri batzuk daude, datuetan oinarrituak, baina datu ez desagutza. Datu ez desagutza. Hori ere oso importantea da. Datu asko uki dezakegu, teknologia asko uki dezakegu, eta ez era inteligente batean kudeatu. Hori ere posible da, ez? Baina ez da hori bakarrik. Gu ikerketaren eredutik ikusi duguna da, ez dugula bakarrik pentsatu behar fisikoan, esango nuke eredu analogikoan ikusten dugunarekin, baizik eta ze gertatzen ari dan mundu digitalean. Gure sektorea bereziki, zerbitzuak izanik, mugitzen da eta enpresak indarra duten zentralitatea, kluster, ikusten dugu, zentralitatea dutenak dirala plataforma teknologikoak. Eta haiek indarra handia dute. Guk ikusi dugu, adibidez, hartu genuen ikerketa xume bat. Zenbateko enpresak jatetxeak eta alde batera utzita, alojamentuak, bidai agentziak, baita ere bertako turismo bulegoak eta instituzio publikoak eta egin genuen mapa bat, zenbat erakunde zeuden Gipuzkoan hartu genuen pixka aldundiko direktorioa. Eta ikusi genuen 1100 bat zeudela. Baina nahietatik identitate digitala 600 bakarrik zeuden, identitate digital batekin. Eta astartu genuen, holako unibertsoko izarrak balira bezala, holako erabildi genuen network analysis edo sare analitika eta bar, ikusteko ze gertatzen zen enpresa multzo horrekin. Eta enpresa multzo hori
badagoz txertatuta 36.000 osatzen duten beste enpresa multzo baten barruan. Eta sare horren barruan, zentralitatean ez daude hemengo enpresak, daude plataforma teknologikoak. Orduan, ulertu behar duguna da, guk gure hiriaren, gure herriaren ekonomia izugarri garrantzitsua da. Gure, bizi kalitatearen oinarrian dago baita ere. Lanbideak behar ditugu, kalitatezko lanbidea behar dugu, ekoizpen sistema hobeagoak behar ditugu, guzti hori ere barneratzen hasi behar gea eta askotan galtzen gera halako mundu digital batean, analogiko batean bezala edo, baina ulertu behar dugu areago dagola errealitatea. Ez dela bakarrik hotel bat edo nera, guk berak esaten zuen desazkuntza, ni hor nire dudak ditut. Baina desazkuntza nola? Ez dugu guk kudeatzen eskaera, ez daukagu ate bat esateko, zu bai, zu ez, nola izten dugu atea, nun dago ate hori. Orduan, ulertu behar dugu bestelako prestakuntza eta bestelako gauza batzuk ere egin beharko ditugula, tortarako ere ezagutzauki behar dugu. Hori da lehenengo urratsa. Eta bigarren urratsa, eta usteet, edo gaia jorratu nahiko nukena, eta usteet harreman estua duela honekin dela eredua, turismo eredua. Eta nik usteet deskarbonizazioan badakigu transporte hau da hegazkinak eta ez badirala gure aztarnaren guk bidaiari bezala usten dugun aztarnaren 75%. Baina beste 30–35% hori oso importantea da. Ze harrek hitz egiten du gure hiriko, gure tokiko ereduaz. Eta uste dut, ongi dagoela ulertzea, hori neurtu beharra dagoela, baina geratzea bakarrik teknologia eta esaten dut transportea, baina badakit euskeraz, garraioa, eskerrik asko. Garraioak usten duen aztarna oso garrantzitsua dela, baina partziala da. Orduan, begiratu behar diogu, pixka bat hobeto, zer nolako aztarna, zer nolako eredua, eta nik uste dut horre deskarbonizazio izan daitekela tresna interesgarri bat, aurrera begiratuz, bultzatu nahi dugun eredu hori definitu edo hobeto aztertzeko. Bueno, hor geratuko naiz. A ber, ni bueltatuko naiz aspektu psikosozialetara, bale? Azkenean besteak nik ez dut kontrolatzen. Orduan, eta ja atera da, bere eta berriro ze eragina duen turismoak identitatean, bertako identitatean, ez? Zer da bertako identitatea, lekuko lekuarekiko atxikimendua, ez? Identitate kolektiboa da pertenentzia sentimendua, ez? Eta partekatzea autemate batzuk, sinesmen batzuk, emozio batzuk, eta batez ere esatea zein garen gu, ez? Turismoarekin aldatzen da. Orduan, identitatea ez da, identitate kolektiboa ez da foto fijo bat, ez? Baitzik da zerbait aldatzen dena une historikoarekin eta identitate euskalduna berdina da orain eta orain dela 100 urte, ez? Zer gertatzen da identitatearekin eta lekuarekiko atxikimenduarekin? Batzutan lotuta dago turismo ereduaren onarpenarekin eta batzutan lotuta dago protestarekin. Batzutan pentsatzen dugu, eragina baldin badauka gure identitatean, horrek mekanikoki eramango gaitu protestatzera, ez. Dago, ni Rosaskoa naiz, Kataluniakoa naiz, Costa Bravakoa. Eta ni etorri nintzen honea bizitzea 2001an. Gaztetan, nire herrian bizi ginen 13.000 biztanle.
13.000 biztanle. Vale, orduan, eta udan, biltzen ginen, 70.000, vale? Eta oso pozik geunden turismoarekin. Gu Rosaskoak ginen. Figueraseko jendea eta San Pera Peskadoren jendea eta hori, beraiek ez zituzten izaten gu geneuzkan privilegioak. Niri iritsi zitzaigun musika eta kultura eta ezagutzen genituen Alemaniako pertsonak, Frantziako pertsonak eta ondare kulturala zan guretzako, ez? Eta gainera ligatzen ginen, eta gainera, egia da, bale? Orduan, gure identitatea indartzen zan turismoarekin. Egia da, esplotazio laborala pairatzen genuela, bale? Eta hori nabarmena. Nabarmena zan, eta nabarmena da. Bai? Gauza da, gu bizitza, gu joateko Almadrabara, da hondartza bat, ez genuen arazorik area juteko. Eta elkartzen ginen, frantsesetik, eta voleibolean jokatzen genuen, eta orain juteko area lekurik ez dago aparkatzeko. Ez da toalla jartzeko lekurik. Orduan zer gertatzen da, Rosaseko identitatea indarra, indartsua duena, zerre dago, joder. Ni juten naiz maiatzan eta ez dago inor, eta lehen ez zegoen inor, baina abuztuan jendea zegoen bai, baina lekua zegoen, bai? Orduan, baldin badaukazu sentsazioa lapurketa dagoela zure hirian, edo lapurtzen baldin badizute zure hiria, zure lekua, orduan hor bere papera jokatzen du lekuarekiko atxikimendua, bai? Eta hemen gertatzen dena da, eta, klaro, gu hartu genituen hainbat datu, ez? Eta honen artean, lekuarekiko atxikimenduan eurtzeko eskala pasa genuen. Eta ikusi duguna da, lekuarekiko atxikimendua areagotzen duela hautemateen eragina. Hau da, nik ondo ikusten baldin badet turismoaren eragina, eta lekuarekiko atxikimendu altua baldin badaukat, onartuko dut eta babestuko dut turismo eredua. Baina, gaizki ikusten baldin badet, hautemate negatiboak eta emozio negatiboak baldin badauzkat, eta lekuarekiko atxikimendu altua baldin badaukat, honen kontra joko dut. Bai? Ulertzen da? Bale, orduan, ze gertatzen da honekin? Lekuarekiko atxikimendua baldintzatuta dago desplazamenduarekin. Bale? Leku aldatzearekin. Leku aldatzea onda Donostian. Jendea mugitzen da pilo bat. Eta aldaketa soziologikoa egon da. Eta aldaketa soziologikoarekin aldaketa psikosoziala dago. Aldatzen da espazio simbolikoa. Eta espazio simbolikoaren aldatzarekin aldatzen da lekuarekiko atxikimendua. Ulertzen da? Bai. Orduan, zer gertatzen da turistifikazioarekin edo oberturismarekin? Karga ahalmena, karga psikologikoa gainditzen da. Ez? Baino, aldaketa psikologikoa ematen baldin bada, hau da, gentrifikazioa baldin badago, eta aldaketa psikologikoa baldin badago, aldaketa simbolikoa baldin badago, lekuarekiko atxikimendua aldatzen da, identitatea aldatzen da. Orduan, karga ahalmena, hau da, turistifikazioa toleratzeko gaitasuna areagotzen da. Ulertzen dezue logika? Bai? Orduan, klaro, turismoak aldatzen baldin badu soziologikoki Donostiko auzo bat eta gizartea aldatzen dira aspektu psikosozialeak. Orduan,
Claro, hori da pixka bat, Madrilgo tipo batek, aztertzen duena, Madrilgo, turistifikazioa, esaten du, claro, ¿qué quiere Ayuso? Desplazar a la gente del centro. Zergatik. Claro, zu handitzen dezu karga ahalmen psikologikoa. Claro, jenderik ez badago. Bai? Orduan, claro. Baina bian beste karga ahalmen batzuk mugatzen dizute eta jaisten dizute hori. Fisikoak edo ingurugiroko artikal, zuzen ere. Baina esan nahi dut, eta elementu, datu gogorrik ez daukagu aztertzeko. Baina da pentsatzeko, zer gertatzen den, honekin ze paradogikoa da, ez? Baina handitzen denean, turistifikazioa, karga ahalmena, psikologikoa handitzen da. Jendea toleratzeko gaitasuna handitzen da. Orduan, baina fisikoa ez, porque auzoak neurri batzu dauzka eta neurri horietan Baina ekonomikoa, karga ahalmen psikologikoa handitzen bada, hau da, jendea, berdin bazaie, jendeari. Hori da, psikologikoki igual, 1.000 turista onartzeko gaizia, baina fizikoki 50.000 baldin bada, eta inguru giroaren ikuspuntutik 20.000 baldin bada, hori da, tope, 20.000 da. Bai, baina leku aldatu ditzakezu. Bai, psikologikoa bai. Efektu multiplikador. Baina nik uste dut hemen ikusi duguna da gutxiesten dela karga ahalmeneko ikerketetan eta lanetan gutxiesten da batez ere efektu psikologiko, kultural eta sozial hori. Eta horrek ekar dezake jakinik horri eransten badiogu zure bizitza zikloko evoluzio hori eta horrei eransten badiogu gero eta bertako edo atxikipen enpresaren aldetik atxikipen txikiaguten enpresak baditugula, ze enpresa joaten da dirua dagon tokira. Ez? Orduan momentu batean gerta daiteke, nik pixka kontzeptu honi deitzen diot lur errea edo hori da, ekologiaren hori da, baina iristen gea puntu batera hor dago. Gauza da, nola zer egin behar dugun, edo nik uste dut, igual, 3. puntura pasako gea pixka bat, venga. Bi andereñoren erdian, Xabi, kendu izute. Bai, lehenik eta behin aipamen bat, eta da, itzultzaile zerbitzua, ordute erdiko zerbitzua izaten dela, eta ja amaitzen ari da tartea, eta emango diogu itzultzen aritu den langileari eskerrak eta agurra ez dezagun ito. Ikusten ari naiz, itzultzaile zerbitzua erabiltzen ari den, Maria Luisa, konfiantza guztiarekin, badago besteren bat? Bale. Ez dakit nola egin dezakegun hau, igual xuxurlatzen norbait, edo saiatzen gera bestela bizkuntzak erabiltzen, azkenengo puntua delako, orduan, bueno, bai, aprobetxatu nahi dut, eta hitz egiten ari zen duten guzti honen inguruan, azkenengo galdera, edo nik planteatzeran nindoan zen, eta da, Donostiako udalak berriki bai iragarri duela, Donostiako turismoaren gaitasun karga azterlana edo abiatuko duela kontua da, eta hemen ere aipatu dugu kontzeptua bera ez dela batere berria, eta inkluso 2017-2021 bateko turismo zuzendaritza planak ja jasotzen zuen kontzeptua da. Eta ekarri dizuet gaztelerazko bertsioa ere uste dut orain arte irakurri izan dudan kontzeptu interesgarri edo kontzeptuaren definizio interesgarrienetako bat delako. Eta berriro diot, hau ja 2017an Donostiko turismo planak jasotzen zuen, bai? Hitz egiten du turismoaren inpaktu ez, eta
Los impactos son de distinto tipo y están relacionados con diferentes dimensiones de la capacidad de carga o capacidad de acogida del destino. La capacidad de carga se define como el umbral más allá del cual la actividad turística es insostenible porque sobrepasa los límites considerados óptimos o no dañinos. El concepto de capacidad de carga tiene diferentes dimensiones. Hemen hitz egin dugu hainbatetaz. Dimensión física o de soporte, medioambiental, social, perceptual, económica, funcional. Y aunque todas ellas están interrelacionadas, resulta necesario identificar la dimensión o dimensiones claves en el destino considerado y determinar para cada una de ellas los umbrales de uso turístico máximo, umbrales variables que deben ser objeto de ciertos niveles de consenso ciudadano. Bueno, hau botata, itzultzen naiz hasierako galderara eta eskatuko dizu eta azkenengo gogoetatxo bat eta gero publikoaren aldetikan galderak baldin badaude, 8 arte daukagun aukera baliatzeko, baina, bueno, hori, itzultzen naiz hasierako galderara eta pixka bat aipatu duzun guztia biltzeko edo kargalmenak lagundu aldezake, bai? Aipatu ditugun egungo dinamika hauek edo onbideratzen, nola esatearren, horrela bada nola, eta bestela bestelako neurgailu edo neurri planteatu halko liratezke. Nik hau botatzen dut, erantzun nahi duzuen bezala. Onuntzak etozen, pixka bat notak orain begirari nintzen. Bueno, balio du edo ez du balio. Nik uste tresna modura balio dezakela, baina zuk jadanik esan dezu, umbrala. ¿Es? Puede servir, puede ser una buena herramienta, pero no es un fin en sí mismo. Ondo ulertzen da, badaukazu oraindik, ez? Hori da, ez? Vale. Hau da, ez dago formula matematikorik, eta ni da hasiera batetik, eta horregatik ez dut hain alde egiten, ze beti ere beldur naizia formula matematiko bat ekarriko duten, ahots hori, partaidetza hori gutxitzeko. Eta nik uste dut, hemen haukan ere apunte, notatxo bat esaten duela, karga almena erabili daiteke tresna demokratiko bat bezala, nik uste dut. Askotan, eta aipatu da, batez ere Xabik bere lanarekin, eta nik uste dut, hau bai dela dei bat, karga almenaren kontzeptu honek eramaten gaitu parte hartze eredu berrietara. Denen beharra daukago. Ezin daiteke bakarri parte hartzea oinarritu informazio banaketan, hori ez da parte hartze aktibo bat. Eta ikusten dugu emozioaren garrantzia, ikusten, aipatu da, maila ezberdinak daude, gizartea ez da ordenatua, eraldaketa jarraian dagoen, eraldaketa batean gaude, eta hortaz, nik uste dut karga almena erabili daitekela prozeso demokratiko edo demokratikogo bat bezala, partaidetza berriak, ahots berriak, eragile berriak, pertsona berriak, gure ganatzen, hausnarketa eta hiri ereduan. Gutxi aipatu dugu, baina hiri eredua eta turismoa hemen guztiz bat egiten dute. Hiria hazten ari da, gurea Donostia hazten ari da, eta hiriak bertan jartzen du izugarrizko karga erdigune eta gure alde zahar honetan edo zenbait tokitan. Hiriak berak, turismoari gabe. Orduan, ere, ulertu behar dugu, hiria bere baitan, Lefebvrek bazaukan, la construcción del espacio, zein garrantzitsua dan espazioaren eraikuntza eta hori ere barneratu behar da turismoan. Hor usten dez, bezala igual, eta gero batzere etorriko gea, baina beste batzuk ere parte hartu dezaten. Pixka bat zure hildotik, nik ere horrela ikusten den, nik karga almena ikusten dut tresna bezala, eta diagnostikoak egiteko tresna bezala, ze azken finean, hori, tope bat ematen dizu, umbral bat, zenbaki, baina baita ere iruditzen zait ikuspuntu desberdinetatik neurtu behar dela, psikologikoa, eta gaina ikusi dugu ze efekto multiplikadorea bidertzailea auki dezaken, ez da, baina baita ere turistaren psikologia dago, justu horrekin talka egin dezakena,
berak ez duelako masifikatuta dagoen leku batera joan nahi, inguru giroarekiko lotuta dauden indiziak ere aztertu daitezke eta horrek emango dizu beste umbral bat, eta gainak geroz eta zorrotzagoak izango dira, eta agian horrek ere beste bajuago bat eman dezake, fisikoa, ekonomikoa, ze ekonomiak ere ez du dena onartzen, esan nahi dut, ekonomiak ere baditu bere mugak, eta leku bat, soilik sektore bat tan dabilena, ez da bat ere errentagarria hori ere ekonomiaren ikuspuntutik. Orduan, bueno, nik uste dut karga ahalmena ikuspuntu desberdinetatik aztertu behar dela. Eta gero, iruditzen zait gure kasuan bereziki daukagun antolaketa instituzionalak ere, bueno, horrei buelta bat ere eman behar zaio, ze hemen, claro, Jaurlaritza dugu, Aldundia dugu, zinit Aldundiko turismo, bueno, Gipuzkoako turismo mailan nago, eta hor, aigia Gipuzkoako plana egiten, baina, claro, ahi da Gipuzkoa beraldetik, udaletxea bestetik, gero baiarak ere badaude, mankomunitateak, eta pentsa, beste, hau anekdota bada, baina, bueno, zuk sinistuko diaztu, zuk bizita giatu bat egintzen duen, maiatzaren batean Oñatin. Nire lankide bat juntzan bezero bezala. Bueno, nire lankide honek zalantza bat zeukan eta deituzun Arantzazuko informazio bulegoa. Arantzazuko informazio bulegoa da Debagoienako informazio bulegoa. Eta han esan zioten ezetz, informazio hori emango diotela Oñatiko informazio bulegoan. Deituzun Oñatira eta esan zioten ezetz, Arantzazura deitu behartzula. Eta hori Donostiarra zenik, eta azkenen, bueno, zuri deituziz, bueno, konpondu zen. Bueno, pentsa aleman batei hori gertatzen bat, osea, en fin, hau, hori etxeko bati gertatu zitzaion, osea, pentsa, hau, osea, esan nahi detena da, daukagu, en fin, ulertze bat egon behar du. Zeren hemen Donostiko plana jasotzen badu, tasa turistikoaren alde dagola, horrek esan nahi du alderdi, osea, PNV, alderdi sozialista alde daudela, horiek, Jaurlaritzan ere alderdi berdina daude, ez dakit, horrek irtenbide errezago bat izan beharko luke duena baino, eta hainbeste oztopo gabe, zenet, erakunde arteko elkarrulermen bat ere egon behar du, ze bestela sektore bat horrela antolatzea zaila da. Eta ni alderdin arteko eztabaida baino erakunden artekoak ez dakit ez ote ditan batzutan beldur gehiago ematen, egia esan. Zazpiterdi direnez, eta bai, pasatuko naiz gaztelera. Paso al castellano, vale? Bai, bukatu behar du. Bai. ¿Cuál debe ser la capacidad de carga? No, es un poco y cómo se mide qué criterios se utilizan para medir cuál tiene que ser la capacidad de carga, ¿no? Hay una cosa entre la parte objetiva y la parte subjetiva de las cosas, ¿no? Hicimos una vez una investigación sobre en qué medida, para que sirva de ejemplo, para qué medida la precariedad laboral, ¿no? La parte objetiva y subjetiva de la precariedad laboral influían en el bienestar psicológico, ¿no? La precariedad objetiva, ¿qué es? Pues trabajar contratos parciales, temporales, cobrar poco, estacional, trabajar nocturnidad y fines de semana, eso es la precariedad laboral, ¿no? A nivel objetivo. La parte subjetiva es en qué medida te sientes inseguro en el trabajo, en qué medida sientes que te pueden echar, en qué medida te están, etcétera, etcétera. Y vimos que la parte objetiva no tiene por qué provocar malestar psicológico. Si yo quiero trabajar 4 horas y los fines de semana porque me viene bien, ¿qué daño? No me hace ningún malestar, o sea, no me genera malestar psicológico. Me genera malestar psicológico la precariedad en la medida en que hay una parte subjetiva, ¿no?, que respalda esa parte objetiva de la precariedad, ¿sí? Y, o sea, y concuerda con bastantes, con otras investigaciones donde se ve que la precariedad de por sí no tiene por qué, ¿vale? Con esto pasa igual, ¿no? ¿En qué medida hay sobrecarga turística? En la medida en que la gente considera que hay demasiado turismo y que los espacios están ocupados, en la medida en que la gente ve que hay un vínculo entre
la poca accesibilidad o la falta de accesibilidad a la vivienda con el turismo, en la medida en que la gente ve que hay desplazamiento físico y simbólico de la ciudad, pues en la medida que pues, la movida es cómo se establece el límite ese, ¿no? Eso es lo que no tengo claro. Lo que sí me genera como, y volviendo al principio, lo del turismo sostenible, ¿no? Que dice que el turismo tiene el turismo que tiene plenamente en cuenta las repercusiones actuales y futuras, económicas, sociales y ambientales para satisfacer las necesidades de los visitantes, de la industria, del entorno y de las comunidades. Hay veces que hay intereses que son incompatibles, o sea, y no es primero de marxismo, es que es lo que hay. O sea, hay veces que los intereses y los valores y las necesidades de la industria son unos, y los valores, necesidades e intereses de la población, de algunos sectores de la población es otro, entonces, cuando hay desequilibrio de poder, sí, hacer converger los intereses muchas veces es complicado, ¿no? Porque tiene que haber, como dice aquel, para que haya poder en las organizaciones hay que ceder el poder hacia abajo, si no, no hay, ¿no? Pues aquí pasa igual. Entonces, a la hora de, y termino con esto, a la hora de hacer desarrollar esto que se llama el turismo sostenible bajo el concepto hace falta, digamos, una especie de profundización democrática en lo que es las decisiones turísticas. Otra cosa es si las instituciones tal cual son tienen capacidad de democratizar las decisiones en relación a cualquier cosa, y en este caso en relación al turismo. Sí. Esas son las dudas que tengo yo. Segundo bat besteik, Bueno, uste dut azkenekoari lotu nahi nion, y justo creo que has dado con una idea muy, muy relevante, y es que seguimos hablando de industria turística, del sector turístico, y no hablamos de territorio, no hablamos de sociedad, no hablamos de esos espacios simbólicos, intangibles, que son parte de, entrecomilladamente, el sector turístico. Y ahí es donde tenemos una estructura de poder que no está equilibrada. Y claro, cuando unos tiran demasiado frente a los otros, entonces la transformación social yo creo que es positiva. Él lo ha dicho. No, en los pueblos de Guipúzcoa también nos encantaba el turismo. Imagínate Mutrico o Pasaia, ¿no? San Juan. Es que venían los turistas y estamos encantados, ¿no? de recibir al turista, porque era una apertura, era un enriquecimiento. Yo creo que hay en esa democratización también, y lo uno un poco al turismo inteligente, el concepto o el fin de ese turismo no tiene que ser solo la pura gestión, sino abrir nuevos canales para un nuevo diálogo, una nueva conversación en ese espacio democrático entre turista y residente, entre los diferentes agentes. Es decir, somos muchos los agentes que pertenecemos, diríamos, a este espacio. Bueno, vale, eskerrik asko. Ikusten duzuen, uste, hauek ez dutela, gonbidatu ez dutela galdera handi behar. Enrollatzeko. Eta ikusten dut itzultzaia jarritzen duela lanean, hasi que tiratuko dugu. Bai, bueno, ni galdera gabe gelditu naiz, gonbidatuek ikusten da galdera askorik ez dutela behar jarraitzeko hizketan, baina genuen aukera eman, bueno, norbaitek ikusleen artean galdetzeko zurik baldin badauka, hortxe dago mikrofonua eta... Pentsamendu altuan. Hemen hitz egiten ari gea masifikazioa, turismo, hori autobusak etortzen direla eta, baina adibidez, Azpeitxiko autobus bat etortzen denean Otsailean, Donostia edo Pasaia edo berdin zait, Getaria ikustea, hori ere turismo gisa hartzen dugu, edota hartzen dugu adibidez ekonomikoki Otsailean esaten dizuet, ez dizuet esaten abuztuan. Ekonomikoki herri horretarako edo leku horretarako ekonomikoki edota sozialki ze igual jubilatuak dira eta denbora daukate
edo ikasleak edo ez dakit, ez? Baina ez bakarrik ekonomikoki hitz egiten, baizik eta baita zuk esan desun bezala aurkene igual hasi behar gehala kontatzen edo esplikatzen nola turismoa ona edo txarra den biztanlentzako edo beste sektorearekiko, ez? Turismoa oso tangentziala da, zuk esan dezun bezala, ez da bakarrik turismoan lan egiten dugunentzat, esan behar dut gida naizela, barkatu, hemen nago, intrusa bezala, baina nola turismo eredu baten alde baita nago guztiz ados, eta gustatuko litzaidake zein den eredu hori eskaintzen du, esan dezun lehenekan politikoki edo erakundetatik zein den eredu hori, ez? Ea landuta dagoen nolabait, eta pixkat hori, refleksio hori, eta hori batez ere, bai. Eta eskerrik asko zuen pentsamentuagatik, ze oso ados nago hiruekin, dena den, hiruekin nago ados, bakoitza bere lekuan, hasi que zorionak hitzaldiagatik. Nole dezu mikrofono una guía? Bueno, batira, bi gai, guk turismoa eta uste nekanek hori aipatu duela, sistema ekonomikoan gure kontu input, output, taulak eta, kontabilidade ekonomikora juten geanean, bertan gaua pasa beharra du, berak esan du, eta gutxienez, urte bat baina gutxiagokoa behar du izan, eta ezin du bertan diru sarrerarik edo izan, ez? Hori pixka bat, hori hotzean esango genuke. Beste batzuk, ekonomilari batzuk, ez dute hainbeste fokalizatzen turismoaren ekonomian, baizik eta bisitarien ekonomian. Ez badago, bigarren, esango nuke beste teoria edo alor bat, bisitariaren ekonomian lan egiten duena, eta pixkat aztertzen duena, txangolari horiek, edo, esango nuke, poblazio flotante edo horrek, dago mugimendu guzti hori, lekuko baten inguruan horrek, sortzen ditun eragin, adibidez, kasu honetan ekonomikoak. Orduan, zurere etorriaz, gero beste gauza da, Xabik ikertu du, hiritarrek nola, ez dakitez, dian turistak datozen oinatitik eguneko ibil, orduan, klaro, umbralaren barruan geratzen da, edo. Hemen asuntua da, oraindik urtarokotasuna mantentzen da, ez? Orduan, otsailean, geroz eta gutxigo, geroz eta gutxigo, baina hala ere otsaila oraindik urtaroa nola den, guk hala ere hemen egon hitz egiten aisialdiko turismoaz eta bisitariei buruz. Zeren, hemen kontutan hartzen dana da, bertan dauden poblazio flotante hori, ez? Eta batzuk turista dira, eta batzuk dira egunerako datozen bisitariekin gaude. Hori da, bidaiarekin. Ez, horiek txango zalea dira, bai. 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 Sektore askotan esan nahi dut, ez bakarrik. Bai, noski. Nekane da denena eta aurkene bestea.
Ni nekaneri galdera egin nahi nion, zuk aipatu duzu gidak, Donostian ibiltzen diren gidak, zerbait xelebre ikusten duzula, ez da, edo zan nahi dut, beste moru batea beharko lukela edo, bai? Gida izateko beste modu bat. Bueno, hemen Aldezarean, ni Aldezarekoa naiz, Aldezarean bizi naiz, eta hor ikuste duguna da sinesgaitza, hau da, hor dabiltzan gida horiek, nik ez da nundik ateatago dien, nik ez da nundik etorritagoa dien, eta kontatzen, joaten mazera talde baten ingurura, entzutera, zestan ari dien esaten, sinesgaitza da, hau da, izugarrizko astakeria botatzen dituzte. Ni beti pentsa izan dut, hor, batez ere euskara eta euskal kulturaren munduan mugitzen gareno zerbait egin beharko genukela, baina iruditzen zait ateak itxita egon direla edo daudela. Hau da, turismoko bulegoan nik ez dakit zertainoko harrera edo jarrera duten hemen gertatzen diren gauzei buruz eta konpontzeko asmorik baduten o ez duten edo zuk aipatu duzu eta gustatu zait, adibidez, turismo ikasketak egin dituenak edo horrelako zerbait beharko lukela izan turista gida edo izango lukena eta bai. Eta iruditzen zait oso ondo. Ni orain arte beti pentsatu dut ate hori itxita dagoela. Hau da, turismoko bulegoa itxita dagoela. Ate hori iriki zen, baina berriro gaizki itxi da. Orduan, ez dakit hori nola gauden. Ez dakit legebiltzarkiderik dagoen hemen gure artean, edo berak argituko liguke. Ez dago legebiltzarkiderik? Bueno, berak agian argituko dizu, baina gauza da. Turismoaren legearen 61 edo 4. artikuluak arautzen du gidaren figura. Hain naiz Euskal Autonomia Erkidegoko turismo legeaz. Ados? Bueno, eta artikulu horrek dio gida bat kalean edo nork izan daitekela gidari eta aldiz erakunde kultural batean edo izan behar dula aditu bat. Noski, Museo San Telmo ez dizu edo nork erakutsiko, bertako gida batek erakutsiko izu, eta baina kalea edo nork erakutsi dezakela. Orduan, artikulu horren inguruan, hemen betiko gida izan direnak eta mugitzen hasi ziren ikusita zer ari zen gertatzen Donostian, Bilbon, Gasteizen eta horrelako eremuetan, ezta? Eta, bueno, egon dira, ez dakit 2 urtetan edo eztabaidatzen eta eztabaida hori irekita egon da. Eta azkenean nola itxi da? Bueno, azkenean itxi da, oindala 2 urte Eusko Jaurlaritzak dekretu berri bat argitaratu zuen, eta prentsan argitaratu zuten esanez, bueno, gideen egoera arautu zutela. Baina, realidadea da, egin dutena da, artikulu horrek esaten duena garatu, zabaldu pixka bat, baina kaleko gideen figura berdin gelditzen da. Edo nork erakutsi dezake Donostiko, Gasteizko, edo Bilboko, edo Legazpiko kaleak. Orduan, zentzu horretan ez da ezer aldatu. Eta, bueno, orain ez dakit aukera da, beti dago aukera, legebiltzarrean beti dago aukera hori aldatzeko. Eta nahi iruditzen zait, dala zerbait garrantzitsua. Gea, erkidego bakarra egoera horretan gaudenak. Eta ez da bakarrik zer kontatuko duten, bai, importantea da, zen narratiba duen gida batek. Baina importantea baita da, pixka bat, esaten gendunarekin, ez da? Bertako identidadearekin, ze bertako gida bati etzaio bururatzen hartu 25ko taldea, eta hori orain, baina indala urtebete 50ekin gaueko 8etan, bueno, ez dakit, Aldezarrera pintxotur bat egitea jutea. Baina hori gertatzen ari da. Eta badaude neurriak hartzea. Udaletxeak 11 arte ematen badio gida bati aukera, hiria erakusteko, agian Aldezarra
zeirak arte edo zazpirak arte izan behar du. Edonork eduki behar du lasai poteatzeko parada, ez? Turista izan, bertakoa izan, edo pasaikoa izan, ez? Eta iruditzen zait horrelako gauzak ere, txikiak badira ere, udaletxeak egin ditzazkela. Baina, bueno, zurira helduta horrela dago. Horrela itxi izan gaia eta berriro jarraitzen dugu gida baten narratiba kontrolatu gabe. Beste herrialdeetan gida izateko, zuk Madrilera juten bazea, ezin dezu autobusetik jetxi eta zerorrek, ni juten ba naiz Madrilean, nire ikasleekin, ezin de Madrid erakutsi, bertako gida bat kontratatu behar dut. Eta horiek dira, Madrilgo erkidegoak, azterketa bat egin arazten die, Madrilgo kultura, Madrilgo berezitasunak dakizkitela frogatu behar dute, eta horrela ematen zaie, ziurtagiri bat, esanez, Madrilgo gida ofiziala dela. Baina hori erkidego honek ez dauka. Eskerrik asko. Bueno, ni ere bat egiten dute egindako zorion hitzetan, ze egia esan iruditzen zait oso solasaldi aberasgarri eduki dezuela hiruon artean. Bi gai nahi nituen mahai gainean jarri. Bata da planteatu dezuelako momentu bat baina gehiagotan demokratizatzearen beharra, eta Santiago de Compostelako hiriko gobernu berriak, 23an gobernu hartu zuen lehenengo aldiz Benegas bertan, eta turismoa kudeatzeko mahai bat sortu du akademikoekin, hau da, unibertsitateko kideekin, eta bertako auzo elkarteekin. Ez dakit Donosti noiz baita alakorik saiatu den, edo nola ikusiko zenukete, behintzat akademiko zuok, zuen hitza horrelako hausnarketetan presente egotea ikuspegi estrategiko batetik. Eta gero bigarrena, Nekanek planteatu du momentu batean, Donosti, edo Gipuzkoan, ez dela desestazionalizatu turismoa, eta ez dela gainera lortu barraiatzea turismoa batez ere ez herrialdean zehar. Eta zentzu horretan gainera Aldundiak egin izan ditu kanpainak Donosti izenburutzat hartuta, ez dakitela horrek, helburutzat nola eduki zezakeen kontrakoa, baina oraintxe duela gutxi ere Aldundia bera joan da New Yorkera, Gipuzkoa iragartzera, ez? Eta justu paraleloki urte honetan bertan Euskal Elkargoak iparraldean sustatu du plan estrategiko berri bat turismoaren inguruan, eta planteatzen du gertuko ekonomia sustatze aldera eta deskarbonizazioaren ideietik gertuko turistak erakartzeko egitea bera autua, eta planteatzen du ere jada masifikatuta dauden guneek ez dutela sustapenik behar. Ez dakit horren inguruan eta Aldundia New Yorkera joan berri den honetan, abia punturik behintzat ematen duen zerbait aipatzeko. Bai, egia da, New Yorken egon dira, eta, lotuta dator, Bilbo-New York hegaldi bat indarrean jarri dutelak. Horrekin lotu dute nolabait Bilbon gelditu beharrean Donostira Gipuzkura ere bideratzeko New Yorkeko turismoa, ezta? Eta pixka bat ideia hortik dator. Egia da, ez dutela lortu lurraldean zehar turismoa zabaltzea, baino beste adibide bat jarriko dizut. Maiz turismoa, ezta? Negozio turismoa edo kongresuen turismoa. Donostiko planak daukan hildotako bat hoixe da. Ni orain dago Gipuzkoako turismo mailan, eta turismoko plan berria egiten ari da Aldundia, eta hor ere hildo nagusitako bat hoixe izango da. Zein da arazoa? Gipuzkoan
oso zaila izango du, ez dutelako azpiegiturarik zabaldu kongresuen turismo bat zabaltzeko, orduan azkenean berriro ere Donostira zentralizatu. Kenduta fiko Irunen, ez dago beste azpiegiturarik herrialdean. Eta hotelak eta ere gutxi daude, azpiegitura guztiak hemen zentralizatzen dira, orduan, azkenean, esan nahi dut, arazo bada. Bai, esaten da, baina ez badezu inbertitzen, ez badituzu azpiegiturak egiten, ez badezu saiakera hori egiten, orduan, hor zer dago? Donosti dala ni eta nik euki behar dut dena, ez die bestei delegatzen, hori, ni hor erakunden arteko eztabaida hori aspaldi utzi nun eta galdu iten. Dagoeneko ez da ulertzen, baina pixka bat hori ere badago, esan nahi dut, ez gehala komunikazio asko ez dakit dagoen erakundeen artean, baina egon beharko luke, ez badituzu horrelako politikak uztartzen, gero hau gertatzen da. Bai, oso motz, edera esango dizut, bale, ez da jaia dago, ja, bukatu da, eta alde batetik, es lo de la promoción turística a través de viajar a Nueva York o a Berlín, las redes sociales son uno de los elementos fundamentales del crecimiento turístico. No, la gente no quiere ir a sitios masificados, depende. O sea, quiero decir, hay mucha gente que va a los sitios como parte de la construcción de su yo virtual, ¿no? Y hay gente que hace cola en Mallorca para hacerse foto en una cala que tampoco es de las más bonitas de la isla, pero hay que hacérsela, ¿no? Entonces, quiero decir, ¿hace falta promoción turística con las redes sociales hoy en día? Las redes sociales te hacen la promoción turística casi sola, ¿vale? Y luego, por otro lado, lo que decías tú del juntar académicos y gente del mundo académico para este tipo de cosas. No, sí, te lo voy a decir y voy a utilizar un ejemplo que creo que va a quedar bastante claro. Yo hice la tesis doctoral y investigación postdoctoral sobre el conflicto político y la violencia política en Euskal Herria, ¿vale? Una de las investigaciones que hicimos fue para ver qué impacto había tenido en la Universidad del País Vasco, ¿sí? De 22 entrevistas, 20 me dijeron que cada cual había hecho investigación en función del lugar político que ocupaba y por lo tanto era para alimentar su propio espacio político. El argumentario de su propio espacio político. 20 de 22. Si hubiéramos hecho 60, pues hubieran sido 56 de 60. No, a lo mejor, pero para que me entiendas. Entonces, uno me dijo, es que la gente que estamos en la universidad no somos ángeles sin sexo. Así me lo dijo. Somos gente que hace investigación, pero que tiene una ideología detrás. Otra cosa es que seas honesto o honesta y digas dónde te sitúas, ¿no? Lo digo más que nada porque parece como vamos a juntar académicos y pues sí. Digo, pues yo vivo dentro del monstruo, entonces, ¿vale? Porque claro, eso de la objetividad, la neutralidad científica en ciencias sociales. Bueno, hori da, gizarte zientziak zientzia aplikatuak dira. Eta orduan hori ere kontuan hartu behar da. Eta badago ideologia bat. Nik hemen azpimarratu nahi dudana azkenean turismo jasangarri edo jasangarritasuna prozesu politiko bada. Ideologia badago, atzean. Izango zea gehiago hemendik, gutxiago handik, baina horrek bere baitan barneratzen du prozesu politiko bat. Gero beste gauza da, lehen esaten genuena, jasangarri hitza erabiltzea pixka bat greenwashing eran, baina benetan jasangarritasuna txertatzen duena, bere helmuga horretan, hori prozesu politiko bat bezala ulertu behar da. Baina, areago jo behar dugu. Ez da bakarri politikoa, izan behar du esaten genuen bezala demokratikogoa edo kolektibogoa. Prozesu kolektibogo hori, nik uste hor badaukagula zer hobetu. Eta niri iruditzen zait, elkarrizketa espazio horretan, unibertsitatean, baina berriz ere, instituzioa ala pertsona. Hor tutelatzen dugu demokraziaren parte hartzeak. Oso tutelatut egon daiteke prozesua.
Orduan, nik uste horregatik esaten nuen partaidetza berri eredu berrietara. Gure hirian badaude pertsonak ekarpen, esango nuke bultzatu beharko genukela, ez dakit, politikoki egongo dira mai politikoak. Diputazioko maila politiko instituzionala da. Bueno, vale. Orduan, baina badaude kokreazioko prozesuak gizartean txertatzerik. Eta irikiko genuke, eta hor sartu daiteke artista bat, sartu daiteke musikari bat, sartu daiteke unibertsitateko, esan nahi dut, badaude, lehen esan dudan bezala, agian erabili beharko genuke partaidetza prozesu berrietara jo beharko genuke. Eta uste dut, herri bezala asko galtzen dugula hori ez egiterakoan. Ze gure etorkizuna dago sormenan. Ni gaurko saioan nola pixka pentsatzen, etorri zitzaidan sormenako elementu zoragarri bat, ejemplu bezala, piratak. Gure jaietako piratak. Hori nondik ateratzen da? Ateratzen da deserosotasun batetik, sormenetik, partaidetza zabalatik, eta gero bere bidea egin du. Baina eman dio, txertatu du, elementu berri bat, tradizio batean, jai batzutan, gizarte harremanetan, abar eta bar. Turismoak olako asko behar du. Eta hortarako partaidetza prozesuak aldatu egin behar dira. Eta hor esaten unik demokratizazio. Eta bestea, aipatu ezuna, hori... Uste oso interesgarri jartzen ari zen junda dena. Zortziak ditugu, atzo pasaginen bastante denboraz, izango nez pixka bat bordea eta hemen itxitzat emango dugu. Gainera, gogo eta politak azkenengo ronda honetakoak, dena den tabernan jarraitu dezakegu solasean elkarrekin, eta pixka bat itxera emateari begira edo, hain zuzen jardunaldi hauen asmoa hori zen, ez? Atzo sindikatuak eduki genitun, gaur Donostiako 3 hezkuntza zentroetako, ez? Lagunak eduki ditugu, uste dugu horrelakoak gero eta beharrezkoak ditugula, jarraitu behar dira egiten, igual hurrengoan nahastuko ditugu sindikatuak eta irakasleak abertzer ateratzen den hortik, ez? Eta bai nahi nuen edo bai nahi genuen komentatu akaso EH Bildutik eta bereziki ez hainbeste jardunaldia, baina bai gaurko saioari dagokienean nola ulertzen dugun guk ere karga ahalmenaren kontu hau, ez? Eta hitz egin da asko zenbakiak, bai, ez, bai, eta justo onera sartu aurretik aritu gara horretaz. Zenbaki batzuk beharrezkoak dira, bai? Eta izatez zenbaki batzuk ezartzen ari gera politika publikoetan. Deklaratzen denean zona alde bat, zona saturatu alojamendu turistikoz, formula matematiko bat erabiltzen ari gera. Ari geranean planteatzen gida turistiko edo gida taldeak 25 lagunekoak, independientemente ados gauden edo ez, kopuru horrekin, kopuru bat jartzen ari gera, bai? Sentsazioa gehiago da, erabiltzen ari gera lamaiz zenbaki batzuk edo instituzioetatik zenbaki batzuen araberako erabakiak ondo jakin gabe benetan horren atzean zer dagoen, ez? Eta horrengaitik hasieran onera sartu horretik esaten genuen, uste dugu karga ahalmenaren debate hau, debate politiko-sozial bat izan behar duela. Ez da inbeste matematikari batek edo enpresa batek erabaki behar duen formula edo zenbaki bat, baizik eta konsensuatu behar ditugun zenbaki batzuk, bai, gero zenbaki horiek nola eramaten ditugun politika publikotara beste gauza bat izango da. Akaso badaude referentzia batzuk nazioartean, Europan alojamendu turistikoei dagokienean, adibidez ezartzen ari den zifra hori da, bai, baina 25 pertsonakoa izan behar duen talde bat, 20ekoa edo 15ekoa, hori segurenik parte zarreko bizilagunekin hitz egin beharko litzateke, beraiek direlako, bai, eta inork ez du hitz egin, ez? Orduan, uste dugu, karga ahalmena segurenik berandu dator, ze hainbat egoerek ja gain hartu dute hiri honetan, gure ustez, badaude atzera bueltari gabeko egoera batzuk, eta da adibidez turistifikazio prozesu gehien sufritu duten auzoak edo sufritzen ari denak, izan parte zarra herrialdea, Gros edo Antigua bizilagunak galtzen ari dira, uste dut horrek ez daukala atzera bueltarik, ez, edo zaila, atzera buelta zaila,
Baina, hala eta guztiz beharrezkoa dugula, muga horiek zeintzuk diren identifikatu, muga horiek berriro, segurenik subjetibitate parte handi bat daukat, eta horrek eskatzen du ariketa kolektibo handi bat, horretarako ere jardunaldi hauek antolatzea, baina badago beste ideia bat, eta da, aipatu dugu, edo junda zeharka ateratzen, eta da, guk eskatzen dugu Donostiaren kargalmena neurtu behar dugu, baina turismoak ez du inpaktu berdina, oso deslokalizatua da, bai, Gipuzkoa hitz egin dugu, baina Donostian bertan ere bai altzan daukan eragina edo parte zaharren daukan eragina evidentemente ezberdina da, ez? Orduan, bai uste dugu ariketa hau egin beharko litzatekeela bai hiri mailan, baina baita auzoka ere bai, ez? Eta segurenik hortikan bilatu oreka horiek. Esan dudan bezala, Donostiako udalak abiatu du, aurten, ikerketa bat aztertzeko zein den Donostiako karga almena. Espero dut, honetan ekarpena izatea nahi zuen honek, eta gure aldetikan, bai, xaxatuko dugu, egindako ekarpen guzti haueketan, hortan zehatzeko, eta uste dut aukera aparta dela, ez enpresa, naiz eta enpresa marabillosoa izan, enpresa baten esku gelditu baizik, eta benetan debatea ireki, eta kargalmen hori guztien artean ez hartzeko. Luzatu gintezken asko zere gehiago, ni ere bai, 8 pasat daitugu, eskerrik asko, parte hartzaileei. Eta tabernan jarraitzen du. Bai, eske behar ditugu olako gehiago eta